Hauxe duzu gaia. Diru asko eskaini dizute, baina ez zaude prest. Enpresa gaizki omen dijoa, enpresario xistriñak, enpresa gaizki omen dijoa, krisiaren eraginak, finikitoa hor ikusten dut, horriaren lau iskinak. Zuek ahoan mitinak, eta gero etekinak, 12.000 euroiek gorde, enpresario zikinak. Noiz Kristo ikasi behar duzue, gu ez gerala makinak. Noiz Kristo ikasi behar duzue, gu ez gerala makinak. Soldata kaskar batekin, nola pasa, nola bizi. Soldata kaskar alu batekin, nola hilero iritsi. Ta zuekiko egin dut nahiko, gogoeta ta iritzi. Orain aurrean irrintzi, zuek neretzat minbizi. Oferta hori ez dut onartzen, nereari nahi diot eutsi. Hori neretzat diru asko da, baina zuentzako gutxi. Hori neretzat diru asko da, baina zuentzako gutxi. Makina martxan jartzeko beti, etortzen nintzen goizago. Grasa ondo eman ta lija pasa, horrela nuen nahiago. Ta pieza ondo aterako den, zai ere egon naiz luzaro. Gaur bukatu da akabo, enaiz izango hain babo. Zuentzat deus agian enaiz, banoa urai bitrago. Horrela beti sentituko naiz, 4 baino gehiago. Horrela beti sentituko naiz, 4 baino gehiago. Hauxe duzu gaia.